Orain dela urte bat gutxi gora bera, Algortan, San Nikolas aldeko tabernen arteko talde bat sortu egin zen, bai pixkat alde hori eta berreskuratzeko San Nikolaseko ambientia edo jendetzaren etorrera, ez? Eta gauza batzuen artean, ekitaldi txikitsuak egin genituen, bai txapelketak, mozorro txapelketak, eta planteatu ziguten txapelketa hau, parrilla txapelketa hau egitea. Bizkaian lehengo bider egiten den parrilla txapelketa bat izango da. Guretzat izan da kristongo lana, baina gogu askokin hartu dugu, eta jakiteako laguntzarekin, eta bai benetan eskertutu nahiko nuke hemendik udaletxeak jarri duen bolondradea guri laguntzeko, eta honekin bultzatu genuen ekimen hau. Espero duguna da jende asko etortzea eta ekitaldi hau urtetik urtera zabaltzea eta hemendik aurrerako urte askotarako historia bat izatea, ez?